Aurten literatun jaialdiak aurrera pausu bat ematen du bere programazioan, bere elkarlanen sarean, eta jarduera gehiago ditugu, gonbidatu gehiago, baino beti ere jaialdiak izan duen izakerari fidel mantenduta, ez? Izen handiak ditugu aurtengo edizioan, lengoai ezberdinak eta bestelako jarduera berriak. Eta guzti honekin, ba, esan bezala, uste dugu jaialdiak aurrera pausu bat ematen duela aurtengo edizioan. La última vez que vine a Donosti, creo que fue hace 2 años y medio, un literactum. Vine a presentar la novela anterior de la serie de los episodios. Sí, esta vez vengo a presentar Los pacientes de Dr. García, que es la cuarta novela de la serie de episodios de la Guerra Interminable, que se ha publicado ahora en septiembre. Y bueno, que resumiendo mucho, es una novela de ficción basada en un hecho real, la existencia de una red de evasión de criminales nazis que operaba entre Madrid y Buenos Aires, en la que consigo infiltrar a un par de agentes republicanos en la organización Stauffer, que es como se llamaba esta red. Guk gaur, literatun jaialdira etorri diren idazleak Wikipedian jartzeko tailerra antolatu dugu. Idazlien biografiak eta euren obrei buruzko artikuluak sortu, eguneratu, erreferentziak gehitxu, argazkixak jarri, era hortako lanak. Bai? Wikipedia tresna bezala erakusteko tailer txikitxo bat antolatu dugu, eta gero danok alkarren artean artikulu horiek egin ditugu. Esango nuke, ez dela inbeste nik aukeratzen dudala ipuina, baizik eta istorioek aukeratzen dutela, edo besan da, ni aukeratu nauten istorioek aukeratzen duten zabalera ipuinaren adela, ez? Zenbat eta gehiago landu, errelatua orduan eta bihurgune gehiago ikuste dizkiot, orduan eta dimentsio ez ezagun gehiago orduan eta aukera gehiago, beraz. Meretzat ez da agortuta dagoen genero bat inoen. Aurten literatun jaialdiak atal berri bat erantsi du bere programan, eta hau da filosofia zuzenean. Ba, filosofiako irakasle ezberdinek eztabaidak dituzte gaur egungo gai polemikoen inguruan. Ba, filosofia geletatik ateratzea eta plazara ekartzea, jendea, hiritarrak parte hartzea eztabaida horietan, eta guztion artean ba, pentsamenduaren hausnarketa hori eraiki.